Oso esperientzia ederra izan da, pelikula osorik ikustea, prozesua bizitu izan dut, eta gogoan ekan ikusteko, eta azkenean emaitza oso polita izan da, eta oso ondo pasa dut. Entretenigarria izateaz gain, beharrezko ere baztela, euskal musikari horrelako goraipamen bat egitea, referentzia asko ditu, eta horrelako zerbait guk eukitzea, guk eginda, guk gandik sortua, beharrezkoa zela uste dut. Ez dela dena horre zu artifizialak, de hecho gehiena penuriak dira, eta hemen asko islatzen da. Aber jarraitzen duen honek eta beste pelikula bat egiten duten Aixa protagonista izan da. Apirilaren 8tik aurrera, zinemaren